Arratsaldeon, izan guztiok ongi etorri, mila esker gaur hemen zaretelako. Oraindik ez gara hasi, berehala hasiko da Humanity at Music ekitaldia. Hemen, ia dena prest dago. Baina segurtatu behar dugu hor ere dena prest dagoela. Guztiok iritsi garela. Muchísimas gracias, buenas tardes, bienvenidos, bienvenidas a todos y a todas. Sabemos que habéis venido de toda Euskal Herria y estamos muy agradecidos de que estéis aquí en un día que estamos absolutamente convencidos va a ser muy especial. Nos encantaría poder dar las gracias uno a uno, una a una, no es posible. Dejadme simplemente que mencione que nos hace muchísima ilusión un grupo de personas que ha venido de aquí mismo, de Vitoria-Gasteiz de Álava. Visesa, Asociación Africanista Manuel Irayer, Aspasor, Aspanafoa, Setem, Irukide, Laudio Lautada, Asa Ikastola, Kerkide, Ascentium Vitoria, Aekunkomer, Euskalgorrak eta Araban euskeratzeko ordezkariak. Eskerrik asko ez dakit nun zaudeten, baino mila esker eta txalo bat zuentzako. Esan gabe dagoa, Gasteizko txistulariak ekarri gaituztela, hirian egon dira, hiri gunetik etorri dira ona, guztira 1000 lagun inguruk hartuko dute parte gaur hemen gozatu ahal izango dugun ikuskizunean. Baina ikuskizuna zuena ere bada. Beraz, esandakoa, goazen segurtatzera dena ondo jaso dugula. Lehen bizi, eserlekuetan ikusiko zenituzte, hainbat gauza ez da, bai. Esku liburua, zeinean azaltzen diren, ondoren kantatuko ditugun abestien letrak. Yo os animo a que nos ayudéis. No os preocupéis si no llegáis a la nota. Eso va a ser trabajo de los artistas. Zuek auskoa eman. Eta letra itzulita, hemen goian ere ikusian izango duzue. Eskuliburuan daukazue, baina goian ere ikusiko duzue. Podéis seguir la letra de las canciones que tenéis en el libro de mano
y podéis ver que vamos a ir intercalando los diferentes idiomas. Batzuk euskeraz egongo dira, beste batzuk gaztelaniaz egongo dira, bakarren bat ingelesez eta baita txineraz ere, ahal zuena egintza zuen mesedez, baina asko eskertuko dizuegu. Seguro que a las y los artistas no les va a gustar que suene algún teléfono móvil, bai? Badakit asko eskatzea dela amatatzea, baina gutxienez segurtatu ez dela zuena izango joko duena, bai? Argazkiak, bideoak, ze esango izuet. Egiten ez baituzue, hobe, eta egitekotan flashy gabe. No va a quedar muy bonito si vemos demasiados flashes. Eta bide batez esaten dizuet, Euskal Telebistak datorren larun batean emango duela oholtza saioan gaurko ekitaldia osorik, eta beraie bai grabazioa primerakoa egingo dutela. Bi abisu besterik gabe. Badakigu hemendik aterako zaretela festa gogoarekin. Gauerdira arte irauko du festak kanpoan. Gero esango didazue, asmatu dudan ala ez. Y recordad también que entre otros muchos objetivos, la tarde de hoy también quiere contribuir a que esta solidaridad llegue a otros lugares del mundo, a través de Mundokide. Oraindik ez baduzue eskuratu Humanity and Music liburua, gaur duzue aukera, baita ere oroigarri kuadroak eta bestelako produktuak. Ba, nire aldetik, zuek prest baldin bat zaudete, gu ere bai, berehala hasiko da Humanity and Music. Goza ezazue. Zuzendaria eta musikaren egilea, Fernando Velázquez kompositorea. Esperientzako produktuaren, enpresa eta artista abenturen historia honek, soinu eman dio. Eta Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren eskuetan, interpretazioa bideratu duen. Urtanta batek ez du itxaso bat sortzen. Baina, urgentzia eragin dezake.
Zenbat aldiz entzun duzue? Gauza txikiak dira. Gauza txikiek ez dute balio. Ez inistu. Gertakari txikiek maiz aldaketa handiak sortzen dituzte. Gainezka egiten duena zer da? Txantxa bat. Aun siendo como lo es espectacular, esto no es solamente un espectáculo, porque vosotras no vais a ser simplemente espectadores. Os propongo que hagamos este camino y que lo hagamos de la mano, que descubramos que pueden conseguir miles de gotas cuando confluyen, que lo descubramos o que lo recordemos, porque esto es nuestra memoria. Hasiera bat egon zen, beti dago hasiera bat, baina askotan ahaztu egiten dugu. Geurean ere hasiera bat egon zen. Gerra ondoko min eta ezinegonak bizi egarri bilakatu zituen hasiera hark. Eta dena aldatu egin zuen. Baserri, herri, egarri, baiara, baikara, entzuten duzue, barne doinu bat du gure historia honek. Y esta cadencia recorre cada una de las notas de esta sinfonía cooperativa. Bai badakit, nota batek ez du sinfonia bat egiten. Edo bai, geurean hori gertatu zen. Deiadar isil bat entzun da, gerra osteko gazte batzuen artean. Burdinaren oroimena dakar, zapalduen historia, euskaldunen galtzoria, Bibliako utopia, langileen memoria, eta aroa prestatzen hasi da.
Non dago zure anaia? Galdera entzun zen Behiola basamortuan. Gero, olagizonen kolektiboak gainditu zuen dragoia. Eta gaur, kapitalaren erreinuan garaia da. Horizonte berriak marrazten hasteko ordua.
egindako utopia. Lortua baloratzen da, lehen aldia oroitzean, ta hankak lurrean jarri, itzoiek humildoitzean, utopia lortzen baita, gauza gutxiren antzean, gurariak ta ezinak, leku berean batzean, baina aurrera begira, jarri behar da lantzean, hortzi muga bat baitago, hortzi muga bakoitzean. Hortzi muga bat baitago, hortzi muga bakoitzean, eta erronka berriak lortutakoen atzean. Pertsonak eta duintasuna. Duintasuna zeitz polita, ze erraza den ikasten, norberak nahi du beretzat baina, ez besteri eransten. Kooperatiba bat bada beti, ari dena aberasten, hori personok osatzen dugu, bat bestearekin azten, baina bildur naiz sarri askotan, ez ote zaigun ahazten. Askatasuna eta elkartasuna. Naiz aitzei zentzua galtzen joan bizitzan, naiz gauza askotan bakarrik gabiltzan, adibide bat dago hor bersolaritzan, lanak zentzua baldin badu herrigintzan, elkarrekin eginta, elkarrekin izan, elkarrekin eginta, elkarrekin izan. Ardura eta autogestioa. Bi hitz sorlezaketenak, onura naiz oinazea, berdindu nahi badira goi be aurre eta atzea, ez da erresa behar ainan, sortzea eta batzea, neurrira ekartzea eskola, fabrika zein baratzea, behar diren ardurak hartu, besteak delegatzea, komen izaten da ondo joan dadin balantzea, ardurak ondo elkarta, hau
autogestionatzea, ardurak ondo elkartan, autogestionatzea. Lana eta emantzipazioa. Lana da nortasun zati, ta ekinaren zutabe, lankidetzak egiten du, ari solte sorta sare. Multzoa norbanako da, ta norbanakoa talde, talderik ez baita aurrez, jende buru jabe gabe, baliabideak jarriz, lantalde horien alde, norbere lan indar hori, saldu ez edin debalde, izerria eman liteke, ta hemen argatik gaude, langilea izateko, lan horren fruituen jabe. Langilea izateko, lan
Non da? Non da? Askatz, eraikitzailearen askazia. Non dira burdinaren apostuluak? Nun bizinin bare hori? Ara, iso. Egon, hemen dira. Zoru honen eusle. Eta haien sorbalda gainetik ageri da hortzimuga. Gogoan zaituztegu txikigintzaren visionarioak. Agur, agur eta ohore utopiaren errealistak, soiltasunaren enpresariak, orotarako herrigileak. Geure lorpenak nekez dira zuen ametsen din. Bitez, geure ametsak zuen lorpenen din. Abade bat ta bizikleta bat, 5 lagun eta bailara. Koktel hortatik zer sortziteken, aurrez asmatzen zaila da. Aurrendariak omen ditzagun, merezi duten gisara. Begietatik kelduz ordea, oroimen soilen isla da. Nor ziren haien lanari esker, etorkizuna baikara.
¿te puedes creer que estamos de nuevo en tu tierra natal, en esta celebración tan magnífica, Seosopolita? Tu trayectoria de vida te ha llevado a ser sobreviviente del bombardeo de Guernica y conocer esa violencia y ser refugiada además. Te casaste en Guernica y fuiste al far west of the United States, to Boise, Idaho, a ese desierto, ¿no? Eta Boisen zazpi seme alaba jaio ginen. Eta en una de esas idas y vueltas a Euskadi, beste bat Guernica jaio zen. No ha sido fácil, eres a esta. Añadir identidad, añadir idiomas y siempre sabiduría. Qué honor es ser representante de los que han salido de Euskal Herria por necesidad, por trabajo. Una guerniquesa emigrante da el ongietorri a los nuevos guerniqueses, la familia vasca china. Mari Carmen Erugola, zuen aitaren moduan Gernikatik atera zen. Baina zuen aita itzulien Euskararera eta zuek etortzailearekin eta zuen ama Txinatik Euskal Herria etorri da eta orain Euskaldunak ere bazarete txinatarrak izatea iritsi gabe. Eta zuek sorte handia daukazue. Zuen barruan herribi eta kultura bizi dira. Eta zuek zarete adibide bai zuen aita Txinan edo bai Mari Carmen Ameriketan oso ondo hartuak izan zirela. Orduan gure konpromisoa da, etorten diren guztiak ondo hartzea Euskal Herria.
Hubo un comienzo porque siempre lo hay. Siempre hay un primer paso que desencadena un torrente, primero sueños, luego realidades, hasta llegar a este lugar. Eta horri esker, garena gara. Egia da, geure ahalez egin dugu aurrera, ez da? Geure ahalez eta geure amets propioez. Hori hala da bai, baino izan zirelako bagaragu. Hala da. Eta zer izango gara aurrerantzean? Orduko hasiera hartan bezala, etorkizunak makina bat galdera besapean dituela urreratzen zaigu. Hemos recibido un legado. Y ese es el legado que nos corresponde hacer que crezca. Decía Aita Arizmendiarrieta que lo único realmente imprescindible para que el cooperativismo dé su fruto son las personas, los cooperativistas y las cooperativistas. Él y el resto de visionarios nos dejaron un legado que hemos hecho crecer, desarrollarse y seguir creciendo. Jesús Mari Arizmendiarrieta, Aita Arizmendiarrietaren ilobak lehen eskutik jaso zuen. Gero, beste sortzaileen artean zabaldu egin zuenean, edatuz hasi zen. Gaur egun, makina bat jende ari da zer egin horretan. Hori ere, zabaltzen eta zaintzen. Lanean, hemen zaude ez da, lanean eta eskolan. Izan ere, etorkizunak, begi berriak, irriparre berriak, amets berriak behar ditu, galdera berriak egiten jarraitzeko. Hanka bat lurrean, beste bat airean. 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 Da, galdea! Kaixo galdea, zer badu zaude! Zatozona! Tori, barrubiz jomoxu bat, zuretzat. Beste bat, txokolatezkoa! Banirea, txokomarmizkoa! Aupa! Gero arte galdea, laizterate, agur denari! Aio, aio! Hanka bat lurrean, beste bat airean. Hanka bat lurrean, beste bat airean. Aiztipirik, galdera bat dut. Esan ba, hanka bat lurrean, bai, ibiltzeko, eta eroritakoan, altxatzeko. Birik, eta beste hanka? Bestea, airean porrot. Airea zertarako? Amesteko. Ara, ibiliz, amestuz, hazi eta ezi. Hori da, auzolanean, hizkuntzak, kulturak, pertsonak, herriak. Sentitu, pentsatu, egin. Denak elkarrekin! Hori da, egin dezagun koloretako mundua. Geu, denok, egin dezagun. Hori, hori! Egin amets!
Gaurkoa ez zela ikuskizuna esan dizuet, baina ze ikuskizuna. Espero dut benetan gu bezala gozatu izana, artista talde handi honek eskaini digunaz, erakutsi dizkigunaz, sentimendu ez eta ikusitako ez. Eskerrik asko gaur bidaide izan zaretelako. Eta egunero izateagatik bidaide. Badakigu, elkarrekin zaindu zegula, geure mundu txikia eta mundu handia eraldatzeko lan zirraragarria. Muchísimas gracias, thank you so much. Urtantza batek ez du itxaso bat egiten, eza? Hori ikasi dugu. Bakarka. Elkarrekin behar zaituzegu, horrela bai. Iraganak ez digu esaten nolakoa izango den etorkizuna. Hori guk esan behar dugu. Barrura eta kanpora. Eta kooperatibismoaren ere zerkia den pieza ederronek dioen bezala, Jaun Andreok egin dezagun aurrerantzean ere, hanka bat lurrean, bestea, airea. Eskerrik asko, mila esker.
Venga. Hola, sí. Ajá.